Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, semeo baitok itzago humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruke jauna. Erruki zaitez, hildako gure senidez, eta egizu, piztueraren misterioa sinetsi duten ezkero, goza dezatela, betiko zorionaren poza, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure egin eta Espiritu Santuarekin, jainko darrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik. Egun hartan, jai, otordu bat emango die guztien jaunak mendio honetan herri guztiei. Mendio honetan, kenduko du herri guztien gainean edatuta dagoen estakia. Jende guztiak estaltzen dituen oiala. Betiko ondatuko du eriotza. Txukatuko du ditu jaunak. Aurpegi guztietako negar markoak, eta lur osotik aldenduko du bere herriaren lotsakizuna ala dio jaunak, eta egun hartan esako da, ara gure jangoikoa, hau da gutz, salbatzaile itxago genuen jauna, poztu gaitezen eta alaitu salbatu gaituelako, jaunak esana. Jerusalemetik Betaniara, ordu erditsuko bidea besterik ez dago. Judutar asko etorri zitzaien Martari eta Mariari anaiarengatik saminagurra egitera. Jesus zetorrela jakin zuenean, Marta bidera atera zitzaion, Maria berriz etxean gelditu zen. Martak esan zion Jesusi, jauna, zu hemen gertatu bazina, nere anaia ez zeniko. Hala ere badakit, zuk jangoikoari eskala guztia jangoikoak emango dizula. Jesusek erantzun zion, piztuko da nere anaia zure anaia, eta Martak badakit piztuko dela piztuerakoan azken egunean. Eta Jesusek, ni naiz piztuera eta bizia,
nigan sinisten duena, hilik ere biziko da. Eta nigan sinestuz bizi dena, ez da inoiz hilko, sinisten alduzu hori. Eta Martak, bai jauna, sinisten dut nik, zu zerala Mesias, Jangoikoaren semea, mundu ontara etortzeko da zena. Jaunak esana. Gaurkoan, hildako guztien eguna ospatzen du Elizak. Atzokoan, santu guztiena. Esan genezake, begira da batez ere, atzokoan, zeruak jarria geneukala. Eta gaurkoan, Elizak bereziki begira jartzen du purgatorioan. Guk, gure hildakoak, euneko eunean non dauden, ez dezakegu esan. Badakigu, Jangoikoaren errukiarenan itxaropen handia daukagulako, gure hildako asko zeruan egongo direla, baina ez dakigu halako esan genezake ziurtasunez eta horregatik haien alde erregutu egiten dugu, hildakoen alde mezak eskaintzen ditugu eta badakigu Jangoikoak atseginez hartzen dituela guk gure hildakoen alde egiten ditugun botoizak, egiten ditugun edo eskaintzen ditugun mezak. Azken finean, errukizko ekintzak direlako. Hau da, gurentzako kristauontzako, Jesusek erakutsi zigun, importanteena, esan genezake, erabaki horrena gure bizitzan errukizko ekintzak direla. Jesús nos enseñó, para nosotros cristianos, que lo más importante son las obras de misericordia y que precisamente el juicio particular que vamos a tener cada uno de nosotros después de la muerte versará precisamente sobre cómo hemos vivido esas obras de misericordia, si hemos dado de beber al que tenía sed, si hemos consolado al que estaba triste, si hemos visitado al que estaba enfermo o al que estaba preso, y también entre las obras de misericordia está si hemos rezado por los difuntos. Rezar por los difuntos, acordarse de nuestros muertos, de aquellos que nos han precedido, porque antes o después vamos a llegar todos, es una obra de misericordia. Es una cosa que tiene un valor muy grande ante Dios y que muestra un amor profundo junto con la fe y con la esperanza. Vamos a decir que cuando nos acordamos de nuestros difuntos, ejercitamos profundamente las tres virtudes teologales. La fe porque creemos en la vida eterna, la esperanza porque esperamos en la misericordia de Dios que escucha nuestras oraciones, que acoge nuestras oraciones, que aplica nuestras oraciones, y la caridad, que es la más importante de las tres, porque nos acordamos con cariño de aquellas personas que nos han precedido y los tenemos en el corazón. Hoy es precisamente el día fundamental en que rezamos especialmente por todas las almas del purgatorio. No sabemos quiénes están en el cielo, quiénes en el purgatorio, pero con esa esperanza profunda en la misericordia de Dios, hoy le pedimos por todos aquellos que nos han precedido para que cuanto antes puedan estar con Él en el cielo y desde allí interceder por nosotros. Horidan, eta mekibukatuko dut, gure fedeak erakusten diguna eta baita kredoan aitortzen duguna. Santuen elkartasuna, hau da, mundu hontan gaudenon eta beste munduan daudenen arteko harreman hori ez duela heriotzak erabat suntsitzen. Horixe da gure fedeak erakusten diguna eta gaurkoan batez ere purgatorioko harinak gogoan hartuz, guk gure otoitzean, gure bizitzan kontutan hartzen duguna. Eta egin ditzagun gure eskariak eskatuko dugu gaurko egun honetan. Batez ere, sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde. Jangoikoak eman dezaiela Jesusekin pertsonalki topo egiteko aukera. Eska dezaiogun jaunari. Gure
Kristo gure jaunaren bitartez. Senideok egin dezagun otoitz, guztiok barrean eliza osoaren oparia jainkoikoari eskaintzerakoan. Jainko guztidun errukitsua, sakrifizio honetan eskaintzen den Kristoren odolaz, kenitzazu hildako zure zerbitzaileen pekatuak, eta egizu zure bihotzonak egin ditzala gero eta garbiago bataioko uretan garbitu zenituenak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen, bidezko eta saldagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoikoan guztidun betieneko horri. Hiltzera, gizakiak berak irabazitako saria da. Baina zure maitasunaren egintza da, Kristorekin batean gu berriro bizira deituak izatea. Izan ere, pekatuagatik hil ginenok, berrerosi egin gaituzu zure semearen garaipenaz. Horregatik, zeruko indar guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guzti zaudi horri, etengabe kantatuz. Kanta dezagun nahi genuei, zeruko kanta ederrena, santua, santu, santua zera, jangoiko gure jaunena. Zeru eta lurra gore
izazu bada sartu horiako hauen zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoa kaizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kaiza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere egitare. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jaunea zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz biziaren ogia eta salbamenaren kaiza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin. Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Era berean izango jauna pizteko itxaropenean joan dira gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkiduaren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doaksuarekin. Haren senar Jose Santuarekin. Apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita guztikun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hiltza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak, aginduta erakutsian jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, santu izan bedi zure izena, etorredi zure errenikoa, egin bedi zure gaia zeruak bezala lurrean ere, emain zu gaur egunetako ogia, hartatu gure ezorrak, guk ere gure ezorrunei barkatzen diegu ezkero, eta ez taldean lortzen, baina atera gaitzazu gaitzatik, atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emain duzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garri bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure esan apostoluei pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei eta zure gogoa bezala eman jozu elizari pakea eman batasuna errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan jaunaren pakea beti zuekin. Zure pakea. Jangoikoaren bindotza, munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren nahi
Eta bukatu horretik, erresponsoa errezatuko dugu gure hildako guztien ere. Beti, betiko zoriona, gure hiriei eman jauna. Betiko argi zabalean, zure argiak arginditzan. Kyrie eleison, Kristo eleison, Kyrie eleison, gure aita, zeruetan azalena, santu izan beti zure izena, etor beti zure erreino, egin beti zure nahiak, zeruak bezala lurrean ere, emaitu zure egunontako horriak, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten talbira eman, baina atera gaitzazu dantzutu. Gugatik hil eta hiltzaz piztu zen zure semearen sakramentua harturik, apalki eskatzen ditugu jauna, hildako gure semideen alde. Kristoren pazko misterioa garbiturik, irits dezatela, piztuera egunean zorion betea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, beneta zaintzatela jainko guziaduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren bakean.